Egunon gaztek, ongi etorriak izan Idarteko Hotsen podcastea. Gu Irati eta Karlota gara, Argazalizako bigarren mailako ikasleak, eta gaur zuekin egongo gara podcast berri honetan. Bueno, dakizenez, Euskararen egunegia ospatzen, eta Euskara sustatzeko egin dugu gaurkoan podcasta ikastetxe guztiko ikasle eta irakasle batzukin gure gonbidatuko bezala. Gure lehendabiziko gonbidatua Euskara Normalizazio Batzordeko arduraduna da, Ander Goiburu, eta barekin hasiko gara. Así que, txalo bat, mesedez. Egunon. Ondo. Ondo, Gustoa. bai. Ez espera beste gente. Gu ez da, lasai. Bueno, esan duen bezala, Euskararen egunegia ospatzen, eta esan digue ekitaldi desberdina daudela, orduan egitaragua hor azalduko pixkan ez. Bueno, atzo izan genuen egun kulturala, hitzaldiak eta izan genitun, eta izan genuen Izi Bene, hasieran animazio zuzendaria, eta nik ezin zanuen joan, baina oso ongi egon omentzen. Gero izan genuen grafikoko saltza handia hemen klaustroan, Euskal Grafiaren inguruan hitzaldi bat, eta gero grafikoko iztegia, WordPress Translation Day, WordPressa Euskarara pasatzea izan zen, eta, bi gauza egiten zuten grafikokoek, izan genuen baita Joseminski marrazkilari ilustratzailea, eta baita Euskara bultzatzeko dinamizazio bat, AEK-aren eskutik, eta oso ongi egon zen, oso interesgarria izan zen. Eta gaur berriz, egingo duguna da festa giroa gehiago, egingo podcast hau, mila esker antolatzeagatik eta hemen egoteagatik. Eta podcastaz gain, 11-etakoa, nik uste arrakasta handiena izango duena. Eta gero, bertsolariak etorriko zaizkigu, eta baita ikasleen talde bat izango dugu. Oain urritasunekin izena aztu zait. Hemen ez daude pista emateko, ze izen du taldeak? Mirotz, eskerrik asko, bai, Mirotz taldea. Hau propaganda eskasa ingo dian da. Bueno, primeran ingura bila daukagula dirudi. Eta, galderekin hasteko, Euskara Normalizatzeko Batzordeko arduraduna zean ez, nola esango zenuke dela euskerako maila Idarten? Idarten euskara maila? Bai. Nik uste oso ona dela. Uste duguna baino hobea. Ze askotan pentsatzen dugu euskalduna daudela D ereduan bakarrik, eta eskatzen diegunean A eredukoei euskaraz egiteko oso ondo egiten dute batzuek. Beraz, kontua da, hor ikusten da euskalduna garela dirudiena baino gehiago, eta kalitatea dela dirudiena baino hobea. Baina, batzuek ez dute erlazionatu gero lanbidea euskararekin, eta aukeratu dute A ereduen ikastea, eta aske dira, eta errespetatzeko erabakia da. Eta hobekuntzan bat, pentsatuta aukiko zenuen adidez, Euskara maila izioze igotzeko edo behaia izioze esateko adidez D eredua jutxeko lako zen? Nik uste bultzatu behar ditugula erronkak eta jada egiten ditugu, eta erronka haietan elkartzen dira hizkuntza eredu ezberdineko taldeak, eta kasu horietan lehen gaztelania da joateko ohitura genuen, eta orain jasi gara gehiago euskara bultzatzen eta funtzionatzen du. Hasiera batean beti izaten gara beldur, dena gazteleraz emarko dugu guztiak ulertu dezaten, baina euskararekin ere funtzionatzen du. Mundu guztiarentzako agian ez da, baina gehiengo batekin bai, beraz ez dugu beti gaztelaniara jo beharrik. Eta datu bitxi edo aipagarriren bat esango zenuke euskararen inguruan? Euskararen inguruan? Ni euskararen inguruan atzo bertan dinamizazioan datu interesgarri pila bat eman zizkiguten euskara oso hizkuntza berezia da. Nik uste guztio badakigula, baina harrigarriena esango nuke hizkuntza erraldoia inguratuta, gaztelania eta frantsesa munduan gehien hitz egiten diren hizkuntzak izan da, euskarak irautea da niretzako. Eredu bat da minorizatutako hizkuntzentzako, eta euskara zaintzen badugu beste hizkuntzak ere eredu gara beste hizkuntzentzako. Eta ardura hori guztiena da, ikaslena, irakaslena, hemengo langile guztiena, hemendik, gu guztiok hartu hartu erantzunkizun bada, euskarak aurrera jarraitu dezan. Eta nik uste berezi egiten duna hori dela. Ze ondo hitz egitezu, Bueno, oain, galdera motz batzuk, zure gauza gustukoenak zautzeko, zuri pixka de jendeak gertu egoteko zutzat?
Lehenengo da, zen nahiago dezun, sagardotek batera jutea edo pintxopotera. Nik sagardotegia nahiago, asko ze. Txuletoi badagoen lekuan, beste guztia nik sobran. Gaina lagunekin hor... Bai, giroa informalago da, pintxopotean estu egoten da batzutan. Bueno, sagardotegian bai, baina ja, sagardoakin igual enezen beste konturatzen, estu bukatzen dugola. Eta, bueno, niretzako menu perfektua da sagardotegikoa. Eta pintxopotean batzutan batzuk ona, besteak txarrak, pixkat ruleta baten antzekoa da. Bai. Bueno, eta guain prestatu diteu hemendik etorriko jende guztia egingo izkion galdera batzuk. Ebai nahiko motxak, euskarai buruz, noski. Eta lehenengo izango zen, zein da zure euskal abesti gustukona, gehiena entzutezuna, umore honez jartzizuna? Bueno, zaila da, beste kanta hartzen da beti amorru pixka ematen dit, honi kontrako sentimentua ditut, ez? Ni beti galetzen dut, gomendatu izatela filmak, liburuak, abestiak, taldeak, eta gero ez dut gomendatu nahi zen, beste daude honak, ez? Baten bat aukeratzekotan, umore honez jartzen hauena, izango litzateke negua joan data, ze amaizena, oso mezu positiboa dauka, ez da literalki negu bukaeran udaberria datorrelako jarri beharri, baizik eta gaizki pasatzen ari garela anima ematen digu, negu hau pasako delako, edo behin ja negua pasadenean ospatzeko. Eta euskal hitzik gustokoen bat daukazu, o grazi ematen dizuna? Bitxi bat hor, gordeta. Euskal hitz bat bakarra, Bai. hori ere zaila. Trampa egin dezak eta bi esan? Bueno, bale. Segunta nolako onak diren, Bai, kontua da, nik iaz nukala hitz gogokoen bat, iaz ezagutu nuena, eta horten bat hasi naiz azkenaldi honetan erabiltzen berriro. Orduan, bi horietan aukeratzea zait, baina tira, gaurko eguna kontuan izan da, esango izut lehenengo hitza izango litzatekeela, iaz arte ezagutzen ez nuena, eta da hizkuntza estresa. Eta da, hori, guri gertatzen zaigun gauza bat, baina izena jarri gabe neukana, ez? Eta da, euskaldunok, Gasteizen asko gertatzen den gauza, ez? Ez dakizula norekin ahalduzun euskaraz, jakin badakigu asko ulertzen dutela, baina ez dakigu nork, eta orduan norbait kalean ez ezaguna ikusita edo denda batean sartu eta egin diezaiokete euskaraz edo ez, eta estresatzen gara. Eta orduan errazena da gaztelania jotzea. Beti gaztelania orduan estresik ez daukazu, baina tira. Euskal estres hori, hizkuntza estres hori aurre eman behar zaio, eta izena jarrita lehenengo pauso bat dela uste dut. Iaz nire hitz gogokoena ezagutu berria hori izan zen. Eta tonu erabat aldatuz, izango litzateke aurten duela gutxi norbaiti entzunion, eta nire hiztegira itzuli den hitz bat, eta baita askotan hitze laguntzen digute egoera konplexu bat deskribatzen, eta da kakanahazte hitza. Askotan daukanik sensazio hori, hau da, eta hitz bat jarri behar, eta kakanahazte hitza dauka puntu hori pixkat itxusia da, baina ez da oso itxusia. Orduan da, aste honetan emailekin posta daukat lepo, buruan haze kakanahaztea, eta hitza jarrita azaltzen da, nik uste oso erraz ulertzen den hitz bada, ez? Daukat buruan kakanahaztea, daukat e-postan kakanahaztea, eta zure ez dut irakurri edo, Horren ikuste gaur egun, hainbeste informazioarekin eta saltxakin kakanahazte hitza askotan erabili dezakegula. Ni uste oso xelebra dela. Ze gaina balin bazaude, oso estresatuta, oso agobiota, oso leku beltzen esatea, kakanahaztea. Hoi arra da. Eta egin oso graztexi dituzat. Honekin amaiera emango dugu zurekin. Eskerrik asko zure denboragatik eta hemendikan pasizenagatik. Eta horrengo bi elkarrezkatuekin pasako gea. Ana eta Anedia, eskerrik asko.